Bueno, buruz-burukoa pasatzen dira Eneko eta Gorka. Eneko epaimaiak erabakita eta Gorka hartu erabakita. Buruz-burukoa da 10ko txikiak 3 bertso eta bezan gozu epaia. Zuek bikotea zarete. Ostiral gaua iritsi da eta Enekok zinemara joan nahi du, Gorkak aldiz nahiago du plazatik gaztetxerako saioa entzutera joan. Zuek bikotea zarete. Ostiral gaua iritsi da eta Enekok zinemara joan nahi du, Gorkak aldiz nahiago du plazatik gaztetxerako saioa entzutera joan. Plana bikaina gendun, biontzat gaurkoa, zinean ikustea, han jarritakoa. Zu berso goze zaudez, zu zara gaiztoa, bersotan naizen, onena jainkoa, bakar batekin zuk ez alduzu nahikoa, bakar batekin zuk ez alduzu nahikoa. Gaurkoan nora joan, hori da probleman, ta martxan jarri dugu, biok orain senan. Nik badakit saio bat, deban dagoena, uz dezagun albora, gaurkoan zinema. Abarka sentzutea da filmaik onena, abarka sentzutea da filmaik onena. Bani ez naiz izango, oin zure esklabo, plan hau pasatzen ari gara gu luzaro. Gure harreman hauxe azkenetan dago, eta esaten dizut benetan akabo, bertzoa zuk baduzu ni baino nahiago, bertzoa zuk baduzu ni baino nahiago. Esan dezuna ez da maitea horrela, beraz ez zaite izan nerekin krudela. Nik badakit zirrien zalean zarela, ta goazen
Zoazen gaztetxera, oraingoan pela, han oso ilun dago zinean bezala. Han oso ilun dago zinean bezala. Venga goazen ara, me cago en la puta, zinea ta filmea, behingoan aztuta. Plan berri bat daukat nik, ezin dizutuka, baina ez zaitez jarri zua zerretuta. Agian abarkasekin bukatu behar dutta, agian abarkasekin bukatu behar dutta. Gaur joan nahiko nuke, bersoak aitzera, eta zuk palomita, ta harto artera. Gu ezin ados jarri, ta gure kaltera, ni ez noa zinera, aizuke bakeba, aserretu naiz eta banoa